Belarriak dira entzumen organoak. Horien bidez hotza jaso eta bereizi egiten ditugu. Belarriko barruko zatia da. Sudur delikatuena buruko barruko zatia. Kartilagoak larrua azala gure organoa da. Eukimena gorputz guztian dago. Larru azalaren bidez formak, zimurra eta hotz beroa Digestio aparatua bidea ahoan hasi eta aurkian bukatzen da. Elikagaiak ahotik txikitzen dira. Begiak delikatuak direlako